Etxetik irten nintzenetik iritsi arteko bidea pixka luzatu bazitzaidan ere, azkenean Pirinioetan. Mota guztietako fauna, eta flora aurki daiteke hemendik. Zale bareak, zale sutsuak, langileak, langabetuak, analfabetuak, Nobel saridunak. Eta jakintxuek ere hankasa hartzen dutelakoan nago. Urrutira jo gabe, gure kantutegian hain sustraiturik dagoen kantu batetan, Tom Simpson, Aubizke mendian gora asfixiatu zela kontatzen zigun Jose Irazu aka Bernardo Atxaga astea suarrak. Baliteke adituek lerro artean beste mezuren bat jaso izana, eta begiak lausoturik ditugun humanoek itxu egotea mezu horrekiko. Baina hau da egia, Tom Simpson monbentu zen hiltzen. Bai, esan behar nuen. Historian zehar bestela ez du gai hau inork aterako eta. Atxagak badio, argudio horrekin dena amen. GPS-ean helmuga jarrita, euskaldunen filtro ezarri nion. Eta bere garaian euskaldun pila izan zela jartzen zuen lekuraino iritsi nintzen. Gutxi gora bera, Orreagako batalla izango balitz bezala markatzen zidan. Eta kuriositateak jota, akanpaleku batetara iritsi nintzen. Gontan? Kaixo, egunon? Iba, bi martxelto ledo aiz? Ba bai, ala nahu bai. Zaizaten ben ba? Bueno, urtero bezala. Oain dela bost urte azkeneko seiten antolakuntza hemen izan genin. Orduan, emetxen bertan, emetxen jarri genin, kriston jandetza izan duen. Bueno, urtero antolatzen genin biziketei gora, euskal festa bat. Zoritxarrez ura bukatu joan, eta bai lagun bezala ba, urtero jarraitzen jaut zortzea, eta bueno, ba, giro ikusten eta korrodere gani batzen. Bakoitzak bere festa bere aldea, baina azkenean festa bat antolatzea hemen, ez? Festak eta nolabait Euskal Herria existitzen dela, eta hemen ere Pirinioetan Euskal Herritara bat garala. Eta hemen Pirinioek zer dakate berezia, hemen guretzako? Ba, kriston xarman, eta alde batetik egin kriston paisajia eta kriston parejatiu, politiek ikusten duzuen bezala, oso osanua. Eta gero, ba, hori, giro euskaldun bat ere hemen elkartzen dela, eta nolabait aldarrikapenak itxeko balio izaten dut, klaro. Aldarrikapenak, nahiz eta esaite zehon, oindik han... Jarraitzen du, eta behar du jarraitzen gainea, azken batean ofizialtasuna lortu arte, ba, hemen etortzen jarraituko jo, eta albandi bada mitzat horrelako gauzak egiten, eta fiskal jendia animatzen, eta lehen aipatu dudan bezala, gure herria oraindik ere sitzitzen dela. Eta txirrendularien euskal selezio, noiz, gor, turrian horrik uste ditugu, euskal txirrendulariak jotake, kristona egiten. Bai, hor ere euskaltel bere garaian selezio moduko bat osatzen zian, eta kasu horretan bitzat zoritxarret desagertu dek, horrein espere jo Muriaz Basketraen talde horrek ere gora itxea, eta egunen batean albandi bada datorren urtean edo mendik bi urtera, ba, berriro ere euskal selezio moduko talde euskaldun bat izatea, eta turrian ba, hemen animatzen egoteko aukera izatea. Baina instituzioek bain beharko dute zerbait, ez? Euskal selekzioan inguruan. Dudarik gabe, askotan ez dakit hauteskunde garaian eta oso politia dira hitz egokiak eta politiek erabiltzen dituzte, baina gero errealitatea zen gertatzen da. Errealitatean dirutza beste hainbat lekutara joten dela eta selezio osatzeko ofizialtasuna emateko urratzo horiek eman behar diren diro behar den diro hori, ba, nolabait ez dela saltzen, ez? Beraz alde horretatik ere instituzioa lan egin behar dute. Instituzio guztia gainea, hasi Jaurlaritzatik hasi, gobernuko Nafarroko gobernutik jarraitu eta gero udaletxeak eta bueno, gizartea berak ere bai nolabait animatu eta bultzatu. Denan arteko goza da. Hemen ikustea gizartea hobitzat euskal herritarrak eta motibatu dela, orain a ber beste pauso hauek noiz ematen die. Bai, egia esan hemen ikurrin eginda jende asko ikusten da aldi hontan ta goian ere peste pila batengo da eta suposatzen da urtereko saletasun hori nolabait euskal saletua duten saletasun hori ba, gora jotea. Eta hik aipatu duken bezala, hemendikan urte beti bi urtera ba, selezio hori izatea eta euskal txirrendulari gehienak, aldi bat txirrendulari izan mailan eta bai kirolari mailan, bakotxo bere selezio izatea eta nazio artean gure burua defenditzea eta gure herria ordezkatzea. Bai, ia den eta zure hitz horiek betetzen dien. Mila esker, ni gorak jarraituko Jarraitu olak, mila esker.